Entzierroan korrika egitea. Oharrak. Entzierroaren ibilbidea. San Domingo. Udaletxe plaza. Mercaderes. Estafeta. Telefónica. Callejoia. Zezen plaza. Arriskua. Entzierroa esperientzia paregabea da ikusleendako eta areago zezen aintzinetik korrika egiten dutenendako. Beren osotasun fisikoa arrisku larrian jartzen ahal duen arriskua hartzen baitute. Arriskua eta gaitasun fisikoa dira ikuskizun honen ezaugarri nagusiak. Informazioa. Entzierroan korrika egin nahi eta eskarmentu gutxi duten korrikalariek lasterketa arriskutsu honen ezaugarrien berri jakin behar dute. Halaber, ezagutu beharko dituzte beren eta aldamenekoen segurtasunaren alde hartu beharreko babes neurriak ere. Prestakuntza fisikoa. Entzierroan ezin du edozeinek parte hartu. Beharrezkoak dira sosegua, erreflexuak eta prestaketa fisiko ezin hobea. Baldintza horiek betetzen ez dutenek ez dute parte hartu behar. Izan ere, arriskua oso handia da. Tarte bat. Ezinezkoa da entzierroaren bide osoa egitea. Hortaz, beharrezkoa da tarterik egokiena aukeratzea korrika egiteko. Adinez nagusiak. 18 urtetik beherakoek debeku dute korrika egitea. Ekipamendu egokia. Ezinbestekoa da, norberaren segurtasunagatik, lasterketa bat egiteko jantzi eta zapata egokiak eramatea. Trabarik gabe. Lasterketa oztopatzen duten objekturik gabe korrika egin behar da. Hau da, motxila, kamera, telefono mugikor eta abarrik gabe. Muga ordua. Korrikalariek goizeko 7 eta 4 baino lehen sartu behar dute ibilbidera. Korrikalariak Iruñeko udalak ezarriko dituen tokietatik eta orduetan sartuko dira ibilbidera. Korrika egin nahi dutenek ezinen dute inolaz ere ibilbidean sartu 7:30 jo eta gero. Sarbidea kontrolatzen dituzten polizia agintariek ordu hori baino lehenago ixten ahalko dituzte. Baldin eta jotzen badute korrikalarien kopurua mugara iritsi dela dagoen espazio horretarako. Udaltzaingoak ibilbidean sartzeko erraztasuna emanen die arrazoiren bat dela medio ibilbidean sartu behar dutenei. Entzierroan korrika egin nahi dutenek, udaltzaingoak osatutako esiek mugatzen dituzten tarteetan egon beharko dute, eta zehatz-mehatz bete beharko dituzte udaltzainen aginduak, parte hartzaile guztien segurtasunaren hobe beharrez. Bazterrak eta atariak. Debeku da agitz arriskutsua baita, ibilbideko bazter, angelu itxu, atari eta establezimenduetan babes hartzea zezenak atera aurretik. Aurrera zuzen. Zuzen egin behar da korrika, gurutzatu gabe eta zezenen eta korrikalarien aurrean gelditu gabe. Ez ukitu. Ezein kasutan eta ibilbideko ezein puntutan ere ezin zaie zezenei deitu, haien arreta bereganatu edo ukitu behar. Irteera aurre ikusi. Korrikalariek aurrez erabaki behar dute non atera entzierrotik, eta ibilbidearen alboetatik eginen dute. Ez dute supituki gelditu behar, ez da esi, atari edo antzeko batean gelditu ere. Ezen, hala egiten badute, lasterketa bera eta beste parte hartzaileek babesa hartzeko aukera oztopatuko baitituzte. Hondarra libre utzi. Zezen plazara sartu ahala, korrikalariek ahal den azkarren hartuko dute babesa esiaren atzean, eta libre utziko diete atzetik datozenei. Ez zaie zezenei deitu behar, eta hondarra libre utzi behar da unaiek eta kapadunek esku hartzeko.